Vegeta, ia ingizon arroa izan da, izakin azkagarri horren menpe jarria izela esaten ari aiz? Nik neure lehengo izakera berreskuratu nahi nian, lehengoa izan! Garai batean nintzen saian ger eta errukabea izan nahi nian berriro, eta ostasun osoz burrukan egin irekin! Enengoan gustora, zuon eraginaren mende mantxotzen ari ninduan geroz eta gehiago igerri ere egin gabe. Eninduan gaizki sentitzen ni bezalako gizona, bere familia osatuta eta planeta honetako erosotasun gozoei erabat atxekita egon nau. Horregatik jarri behar izan diat babidiren menpe berriro errukabe bihurtzeko! Eta esan beharra zeukat, ongi sentitzen nau. Egia duk esandako hori, Vegeta? Yeah!